Barandiaren bizi izan zen, Sara izeneko etxenetan bizi izan zen, Josemir Barandiaran, 1953 ezkeo. 1953 ezkeo. Orduako be urue zartzat jotzen zon, eta aurreko 2 urte lehen hau, 1950 erola, pentsatzen zen baia bere eginda zola, zartuta zeola, baina bere iloba, kere behar zola, bizi tokiren bat, eta orduan, etxea egiteko agindue eta baliabidek eta eman zizkion da, berez Pilar ilobak egindakoa izan behar du. Gaur 25. urtemuga da Jose Miguel hil zela, eta berak 1988an sortutako fundazioak efemeridea modu bereziz ospatu nahi izan du. Euskal Herri osoaren ondarea dugu Barandiaran, eta horixe bera aldarrikatu nahi izan dugu urtean zehar eratutako ekitaldiekin. Zertarako eta Barandiaran euskaldun guztiona dela garbi usteko. Zalantzarik gabe, asko zor dio Ataunek Josemieli. Ataun eta Josemiel bikote banezina izan ziren bizi izan zen urteetan. Eta oraindik ere halaxe dira. Herritik kanpo gabiltzanean eta ataundarrak garela esaten dugunean, zenbat aldiz entzun ote dugu. Barandiaren herrikoa zara orduan, eta entzute jarraitu nahi dugu noski. Horretarako, etorkizunean ere bikote banezina izan daitezen Ataun eta Josemiel. Lanean eta elkarlanean jarraituko dugu. Apaltasunez, baina etengabe. Herri hau egiten, herri honentzat lanean. Barandiaran, euskal gaiak aztertzen hasi zelarik, 20. mende hasieran, Europatik zetorren arrazaren inguruko diskurtsua oso sartua zegoen. Baina Barandiaranek eragin hori arintzen lagundu zuen, ikerketa obietua euskal arrazatik euskal etniara desplazatuz. Euskal kulturaren esparru geografikoa euskal herri osora heratu zuen, Atlantiak isurialdeko lurraldeez gain, Mediterranearekoak ere, Nafarroa eta Araba, kontuan hartuz. Amak esan zizun, atariko sagarrondo erakutsiz, zenbat eta beteago, orduan eta apalago, horrelako izan berdek, Josemiel. Muskiko tortor, behi bakarrak. Marimunduko sorginak, lamiak, Katalin, Patxi Errentari, Etxai, Mateo Txistu, sekretu guztien jabe den San Martin Txiki, Santi Mamine, Ekain, Mikelatx, Atarrabi, Alarabi, nola ez, Basa Jaun. Azkenean loreak, zure loreak, gure loreak zapuztu etzen dituelako hankapean erabili zintuzten. Zuk bildu eta zabaldu. Zuk jaso eta eman. Herritik jasoa herriari eman. Eskola sortu, jakintza. Iragana, oraina, etorkizuna, belaunez belaun, transmisioa, aria ez da eten. Barandiaranen harremana Nafarroarekin oso goiz hasi zen, izan ere 20. mendeko lehen hamarkadetan taldea osatu zuen Jada Telesforo Aranzadi eta Enrique Egurenekin Rio Barrejoak iseka ziru troglodita triste deitzen zuen hirukotea eratuz. Gure herrian ikerketa arkeologikoaren ikerketa talde aintzandaritzat jotzen den hori. Gaur elkarrekin egin dugu berak 100 bider egiten zuen ibilbidea.
Bide honetan elkarrekin gaude, eta elkarrekin jarraitu nahi dugu aurrera. Hori da antropologoaren irakaskuntza eta mezua. Bere jakinduria, pertsonen eta gizartearen ezagutza oinarri hartuta, bide lagunez inguratuta, aurrera egiten jarraitu behar dugu.